Venga, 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 venga. Venga, Alfa, ánimo, venga, venga, venga. Venga, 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 venga. Alfa, Alfa, venga, Luqui, Alfa, venga. Venga, Yoki. Venga, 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 Nico, venga, Nico, venga, Alfa. Venga, venga, venga. Venga, joder, bien, bien, bien. Vale. Venga, Bryce, venga. Venga, Bryce, venga, Bryce, venga,
Lehenengo kadetia, Eneko Ortega. Konteko zu zela laugarren garaipena, rekorra egin da, zela prestatu duzu karreria, da zela junta gorko eguna. Bueno, prestau karrera ez dut, azken alixen karrerak itxen nabil, eta bueno, beste entrenamentu bat moduen etorri nazitzen, eta bueno, ja guztu hartu duten igoera bat, eta bueno, igoeria hon, aziratik azkarri godu, nik uste korriru duten urtetetik konparauta azkarren aurten hasi dugu, eta bueno, gero bukaeran, kotxak aldagoen hain, eta bueno, rekorra egin dut, eta Konfiantza horrekin zentu zen, ez? Uste zen dune errekorra gaindituko zen dula, ez? Bai, guzti nintzen forma nagoela eta azkeneko karreretan ondo ibilinaz eta bai, banauken esperantzak rekorra betzeko. Uste dut azken aldizan mountain bikean da ibiltze zera, ero? Bai, praktikamente kaminokoa pura talde batera itxita duk, eta entrena hau eta itxendo, baina konpetiruta asko ez. Bai, batez be mountain bike nahi eta bueno, aldaketi harrin begona etorri bida, bai.